Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Gaur kontzertu batekin emango diogu hasiera saioari. 25 urte egiten dituen kontzertu batekin. Gaurko egunez, duela 25 urte Negu Gorriak taldeak azken kontzertu eman zuen Donostiako Belodromoan. Inigo, eman play. Iker Bizkarguenaga kazetariak naizeko artefakturako ezin hobe jaso zituen kontzertu honen ondinorakoak eta berari lapurtu diogu kontakizuna. Tira, lapurtu baino gehiago elkarbanatu. Bizkarguenagak kontatzen duen bezala gaurko egunez egindako kontzertu historiko honen historia hamarkada bat lehenago hasi zen egosten. 1981an gure jarrera argitaratu zenean. Diskotzar horretako ustelkeria bestian Fermin Muguruzak eta Kaki Arkarazok hitzez jarri zuten Euskal Herrian jende askok sumatzen zuena. Alegia, Enrique Rodríguez Galindok zuzentzen zuen Intxaurrondoko kuartelean, torturaz bakarrik ez, narkotrafikoaz ere bazekitela zerbait. Guardia Zibilaren teniente koronelak ez zuen ura ondo hartu, eta 1983an salaketa jarri zian taldeari, esan ozenki disketxeari, Jon Maia bertsolariari eta Angel Katarain soinu teknikariari, bere ohoreari eta izen onari kalte egin zietelakoan. Deigarria, Galindoren izena, inola ere ez ona, torturarekin estu lotuta baitzegoen ordurako. Frankoren garaitik estatu mailan abesti baten letragatik salatu izan zen, lehenengo taldea izan zen Negu Gorriak, etzen azkena izango tamalez. Eta hasiera batean, 1984an Donostiako epaitegi batek salaketa atzera bota bazuen ere, Gipuzkoako auzitegiak bigarren botean onartu zuen. Eta herri honetan jada ezer karritzen ez gintuen arren, erabaki horrek kinkalarrian jarri zituen taldea eta disketxea bera. Galindok 15 milioi pezeta, 80.000 euro, eskatzen baitzituen dirutzan dia, garai hartan. Erantzun bat emateko segituan hitz egin kanpaina abiatu zen adierazpen askatasuna aldarrikatzeko eta Negu Gorriaki babesa adierazteko. Hainbat ekimenen artean, Oiartzunen 12.000 lagun bildu zituen jaialdi antolatu zuten. BAP, Nazion Reixa, Xabier Montoya, Deaburak teiatuetan, Amasei, Zutagar, Banda Basoti, Anestesia, Kaixban, baldin bada Dut, Linton Town, EH Sukarra, Etxaiak eta Negu Gorriak bildu zituena. 86an taldeak bere ibilbidea bukatutzat eman zuenean auziak hor jarraitzen zuen, stand-by. Eta horrela jarraitu zuen 2000 urteko ekainean auzitegi gorenak Negu Gorriak kargugabetu zuen arte. Galindo zenaren abokatuek ez zuten elegiterik aurkeztu, eta orduan bai, arnasa sakon hartu zuten auzipetuek. Beraiena zen garaipena, eta hain zuzen, ura ospatzeko bidelagun guztiei eskerron adierazteko, eta taldeak merezi bezala agur esateko, geurea da garaipena izeneko emanaldiak antolatu zituzten. 2 hasieran, 3 azkenean, herriak hala eskatuta. Agur Galindo, zensurarena, agur Galindo, torturarena, agur
gurea da garaipena. Gu ezkinen kontzertu hartan egon, baina Iker Bizkarruenaga bai eta kontatzen du nolakoa zen giroa barruan, parranda gogoa baino, poza, aldarrikapena eta grina ziren nagusi, eta testuinguru horretan deigarria zen gerturatutakoen jatorrian hitza. Mundu osoko jendea bildu omen zuen belodromoak. Selekta kolektiboak eta banda basotik, bakoitzak bere estiloan, kontzertu gogoan garriak eman zituzten, baina gaueko 10:30 aldera hasi zen musika erauntxia. Fermin, Inigo, Mikel, Kaki, Mikel eta Izaskun Forkada agertu zirenean fest alertu zen. Ez dut ezer esan nahi eta hitz egin abestiekin hasi zen emanaldia, eta abesti artean Ferminek zentsuraren aurkako aldarrikapenak egin zituen. Amaitzeko ator abestu omen zuen publikoak. Baina belodromoan izan zenez kontzertua, txirrindulariak ere aipatu beharko ditugu. Gaurko egunez jaio zen Pello Bilbao López de Armentia txirrindularia 2020az geroztik Team Bahrain Victorious taldean diarduena. Edo Uxo Ostolazak, Gipuzkoar fisioterapeuta, triatloilari eta duatroilaria 2021an Laboral Kutxa Fundación Euskadi txirrindulari taldearekin debutatu zuena. Eta Xabier Mikel Azparren Irurtzun Gipuzkoar txirrindularia 2021az geroztik txirrindulari profesionala. Turreko naiz irratiko kontakizunetan kolaboratzaile lanetan izan duguna. Eta Jose Antonio González Linares, Espainiar txirrindularioia, lau aldiz Euskal Herriko itzuliaren irabazlea. Igual que normales, lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón, salvados a contrarreloj, en brazos del sofá, van nadando en contrapedal, hundidos en la general, pero Zugo Juri Julen Imaiozu aitzakia ziklismoari buruz hitz egiteko eta hasiko zaizu asteburuko klasikoak eta bestelakoekin bueltaka. Dagoeneko agenda gozo daukazuzuke. Arbietako klasikoa. Neutralizatuta dago lasterketa. Neutralizatutako amaituko dugu martxa honetan. Baina txirrindularitza alde batera utzita, gaurko kontuak ere aurkeztu beharko dizkizuegu. Egun berezi izango da, asteazken hau. Gure entzule finenek jakingo dute aurreko demoraldietan Gartxo Tunsain Letona izan genuela aurkezle gisa, asteazkenetan hain zuzen ere. Berari esker, sonikoki hitza gure hitz kutxun horietako bat bihurtu zen. Bizitzaren goraberak medio orain ezin du gurekin egon asteazkenero, baina gertu sentitzen dugu. nahi berriak eraikiarren, lehenai berri zirenen ordez, ozen egiden ezinego onak, isiltasuna du babes. Etxean harikotaka hor Gartxo Tunsain Letona, eta bere diskoa orkestera dator, gainera bizirik gaude, hori da garrantzitsuena. Sarraskiari aurregin beharko dio, baina badakizue Gartxot maixu bat dela hitzekin eta ez duela arazorik izango. Baina tira, ez dugu Gartxot 2 ordu zizketan jarriko, gai gehiago jorratu beharko ditugu. Beti ere, musika giroan noski. Aiora Mujika etorriko da gaur, ostiralean ezin izan genuen berarekin egon, baina gaur hueltan da BTS taldearen zalerik sutsuena. Tira, Galindoren mamu etorri baino lehen, az gaitez. Bai, besedez. Entzuleok, Otsaiak 25 ditu gaur eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, bai, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok Julen Goikoetxe Arbegozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri ez eizarandia egunon. Izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1126 du. Goizak dagoeneko atzean utzi ditu 10 eta laurdena Otsaiako 25 gu 3 urrengo 2 orduetan zuekin. Bat egiteko asmotan, ongitorri guztioi. Bigarren kafean zarete, bai, naiz irratian. Taldearen hotza kantu honekin abiatu dugu gaurkoa, hain zuzen ere, gure zozketak martxan dirauelako. Bihar arte, bihar bertan, argituko dizuegu nor den sarrera bikoitzaren irabazlea. Larunbat honetan, Imanol Larzabal aretoan Donostian, Lugaritz kulturgunean, ariko dira Aria taldekoek, atzo Marina Landak aitortu zigun, sorpresatxoak badakartzatela, baina kontatu nahi zizkigutela bigarren kafeko entzuleoi. Beraz, Sara Azurza eta Sara, orain joan egin zait izena? Mansilla. Eske bere Instagramean Sara Martillo eta horrelako izenak erabilitu beti. Eta joan egiten zait. Sara Mansilla eta Sara Azurza biak izango ditu bide lagun, Marina Landak kontzertu honetan. Eta guk sarrera bi dauzkagu zuentzat. Bertan parte hartzeko gure Instagramean sartu, eta bertan topatuko duzu storytxoa, eta zeldatxo horretan idatzi bar duzue, Marina Landa zein herrialdek inspiratu duen bere bi disko hauetan konposatzeko. Zeldatxoa, zinego. Hor dago, jarri ditugu herrialde batzuk, eta berda... aukeran utzi dizkigu. Ez super txintxoa geha. Errexago ezin jarri. Bueno, haizu. Guk ez dugu oztopatu nahi jendearen grina. Ados. Tu noran minduan gosortan gora. Larun batean Marina Landa eta Beretarren Aria taldearen kontzertua Imanol Larzabal aretoan arratsaleko 7:00 sarrera lortzeko idatzi gure txatean, guri email ez nahi baduzu, baina errexena Instagramean sartu eta hortxe aukeratu zein den Marina Landa inspiratu duen herrialdea. Galdetu noran indoan ango sorotan gora Entzuleo, aurrera goaz eta maite duten tartearekin egin beharko dugu hain zuzen ere aurrera. Eta maite duten tartuenekin aurrera egiteko kantuarekin zalantzan nebilen, baina uste dute aspaldi ez dugun jarri ontatik egingo dugula.
tokian elkarriak gure esan bezain pronto. Nire buruan sartzen zara, zurekin edo zer probatzeko presnago. Da hori ez da normala, gauzak ez ezkiten beste asola. Zurekin nagoenean asolas, se me pone cara tonto laizola. Egun euritxuetan zunere guarda sola. Hola, mesedez jartzaitez kolan, tonteatzea ja ni me mola. Zunere rona eta ni zure Coca-Cola. Zurekin berdin zait, zerekin. Baina, maite duten tartearekin egin barko dugu aurrera. Bai, kantari nabil gaur kantari nabil. Ondo gozaduta etorren ez. Hori hona da. Bai. Asko goza ez ronkola. Edaria, bera, dakizuen ere bizitzako edaria izan dela, parranda giroan etorrela. Bestelare bai. Eta kanto bere oso gustoko dute. Julen Goikoetxe Arbe oso, zein da zure maite duta? Datu garrantzitsuak, gure entzulek jakin berri dituztenak. Begira, ni maite dut, nola azaltzen dudan, Aizeak nondik jotzen ez dion jendea maite dut, eta horrela despistatuta dabilena oroar maite dut, baina ez dut maite despistea edo ze garaitan bizi zaren ez jakitea lanak eta bizitzaren ritmoak gain hartuta zauzkadanean. Ulertzen, esplikatu naiz? Ez dut ulertu. Nik laguntza behar dut. Vale, bueno, adibide praktikoa jarriko dut. Saio hasi baina minutu batzuk lehenago, Goiuri ezeiza Arandia ez izan gaizta bota du. Asteburuan ordua aldatzen da. Eta esan diot, Goiuri, ordua martxoko azken asteburuan aldatzen da. Hori ba, 28 da, larun bata. Ia bete bukaera. Bai, baina Otsailan gaude Goiuri ez martxoan. Eta badakit Goiuri ezeiza Arandiak, ez dakila ze garaita bizigaren, ez despistatua delako, eta zeri erreparaturik ez daugalako, baizik eta gainezka da bilelako, beraz, Goiuri, Atu arnasa, sakon. Atera aurpeti burua, eta begiratu aldin behin, egutegiari. Sentitzen dut esateran indoan, baina ez dut sentitu garra, baina nik ikuste zaitu damez bezala esaten nizu, atera burua, urpetik. Gauzak ez ezkiten beste asola, zurekin nagoenean asolas. Ronkola entzuten ari ginen, duplaren kantua, baina Goiuri zure maite dut ere jakin nahiko nuke? Egia esan izen ziteken Julenek aipatu duen hau, orain pasa direla inauteriak, ez naiz bizi egutegiari hain begira, eta hori maite dut bate izan ziteken, baina ez da hori izango, ez. Kontatuko dizuet, maite dudala, hasi naizela, urte, ez dakit eguraldi ona den edo zer den, baino udaberrira eta udarara begira, ja plan batzuk egiten, eta egia esan behin baino gehiagotan aipatu dugu hemen, Gartxotek uste dut abesti bat eskaini diola gai honi baita ere, adinean aurrera zoazenean zailagoa da lagunekin planak egitea, baduzu lagun bat joan dena Madrilera bizitzera, baduzu beste bat erditu berri dena, eta beste bat Berlinen dagoena Europako Espazio Agentzia lana egiten. Horrela bota dute asmatutako adibide gisa. Eta orduan zailagoa da planak egitea, eta orduan ikusten dut ari garela, ni nire lagun taldean, hainbat plan egiten, eta ilusio egiten dit. Pena ematen dit denak orain izan, dena orain dela koordinatua, eta aurrez pentsatua, eta horrela inkesta batean erantzun da zeu, asteburu duzuzuk libretenik hau, eta orduan ez, eta beste hau, eta horrela. Baina, behintzat jartzen ditugu hitzorduak, eta horixe, maite duta. It's already too late. All this fading light where you used to stand, I keep walking past our empty doorways. Your name still burning on my trembling breath.
Banik maite duta pixka bat lotuko dut Goiuriren despistearekin, ze egia da, ordu aldaketa dako oraindik pixkat falta zaigula. Baina, maite dut, patean, konturatzen zarenean, egun hauetan, aurreko egun hauetan bereziki ez oso egun distiratsuak izan ditugu, eta iluna barrak ederrak izan dira, uste dute Euskal Herrian asko ibili zaretela, eguzkiaz gozatzen, baina konturatzea arratsaleko 7 pasatxe eta oraindik argia dagoela, eta ematen dit ikaragarrizko bizipoza, ematen dit oso placer sentsazioa, eta nolabait, hau bada pixkatola igual adinaren kontua, beste negu bat atzean utzi dugunaren sentsazioa. Ze, negua bukatzen ari da, noski. Aste honetan bukatuko da, ez da? Negua bukatu da. Ondori zarete, Oso ondori zarete. Martxoaren 20 pikoan amaituko da. Gure lagun batek esaten duen bezala, bien artean bat ez duzu osatzen. Eta, klar, orain esango diazue, bai, noski, ordu aldaketa egiten da, negua bukatzen denean, eta bai, oso ondo. Eskerrik asko, Euskal Herria, bagoaz oporretara. Bai? Ez guaz oporretara. Tira, nire sentsazioa da, negua ja menderatu dugula, kontrolpean dagoela, eta ja, udaberri usaina duela giroak eta horrek ematen dit, ikarragezko bizipoza. Kalizen Letter in the Twilight Wind. Ez da gita nola oskatzen den, Goiuri. Twilight Wind. Egun sentia. Ida, ez berri bat ikasi dukor. Twilight. Sorry, where is the toilet? Inigo ez. Bukatu da negua azka. Ona zen, Goiuri. Ez? Jo, bidenik badaukat lagun bat. Euskoak lehortzeko Twilight Wind izango zen. Markatu entzuleok. Ez, bidenik badaukat lagun bat, esaten duena eta kontatzen duena, eta beak ziurta dezakela denboran bidaiatu duela, ordu bete atzera. Hau da, bi aldiz bizi izan duela, ezagitze egunetako, arratsaldeko 8. Arratsaldeko 8etatik 9etara ikusi zuen telebista, el intermedio gainera, bere ama iritsi zen bere Sevillana dantza klasetatik, eta gero 9ak iritsi zirenean berriro 8 komentziren berarentzat, eta berriro hau guztia. Bueno, nik nahiko nuke gaitasun hori, 10 minutu atzera egin, eta Inigoren txistea geldiarazteko. Entzuleok, aurrera egingo dugu. Honek aserre bizian bukatu baino den. Atzera egite zinezkoa da. Bueno, berago joatea ere zinezkoa da. Bueno, naiz irratian zaret entzuleok, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, Inigo, niri begira jarri zara, baina nik ez daukat ezertxo ere ez esateko, Gaurko sekzio hau da sorpresa, baina hasieratik bukaerara batzuetan Aiora Mujika etortzen denean, eta hori bai, entzulei santi zaiokegu, Aiora Mujika hemen da, gurean da, Aiora Mujika berritu bat, aldaketak egon dira, bere bizitzan, bere urtebetetzea izan zen atzo. Normalean Aiora Mujikak esaten digu, gaurko gaia edo nondik norako hau izango da. Ez dakit aste hontako da berri giroa edo zer izan den, baina aste hontan sekretupean mantendu du kontatu beharko guztia. Beraz, Inigo nik ez dakit zer kontatu. Menik kontadizaiek entzulei, Aiora dela urteak ondo betetzen dakien horietakoa. Ze iritsi da, gaieta batzuk egin da etxean,
galleta batzuk behar duten osagai guztiekin gainera. Gurina, txokolatea, arrautza... Zak, Bai, ez dira... Azukrea. Ez dira nolabait dietarako galleta batzuk esan dezakegu. Ez da bat ere galleta sanoa, baino galleta goxoak dira. Hori bai, nik esan nuke goxoa diala, eta nire urtebetetzetako tradizio bezala daukat, etxean txokolatezko galletak egitea, eta egunean zehar jendeak intopatzen naizenen galletak eskaintzea, eta gaur zuei tokatu zaizue. Ba, ze ondo, posten gara, asko, ilusioa egiten digu, eta goxo-goxoak daude, Eskerrik asko. San daiteke errezeta topa dezakegu lanun bai? Bai, errezeta nahi dunak YouTubeen jartzen baldin badu txokolatezko galletak, nire bideo bat aurkituko du txokolatezko galleta hauek egiten, eta nik aitortu beharra daukat, urtero galletak egin behar ditutenen urtero ikusten dutela nire bideoa, beti azte zaitelako osagai kopuru zehatzazen badan, orduan ikustaldien portzentai bat nirea da. Entzule esango diegu, nahi badute bideo hori ikusiz galletak egiteko, eta gero bidaltzeko. Guk aiorenak probatu ditugu, eta egingo dugula nolabaiteko sailkapen bat. Hori da. Eta gero aiorari kontatzeko, begira, hauek jarraitu dute zure errezeta, eta zaie ondo atera agian, berri egin behar dute. Igual Gorka Hermosa behar du hemen. Nola? Gorka Hermosak egin zuen behin lehiaketa bat, non epaimaiako burua bera zen, eta lehiaketan jobartzen bere obra bat, eta Gorka Hermosa saria edo izena zuen, eta orduan nik uste dut hemen... Hemenik aurrera goiurik exageratu egingo du. Elementu gehiago zeude, Danor kirabazioen, Gorka Hermosa. Gorka Hermosa saria izena zuen lehiaketak. Eta epaimaikideetako bat Gorka Hermosa zen. Eta jo behar zuten partaidek zen Gorka Hermosaren pieza bat. Eta irabazten zutena partaidek zen Gorka Hermosarekin jotzea. Ba oso ondo zegon izena jarrita. Bauze, kaso honetan, irabazten duenak, zurekin galletak egitea irabaziko luke. Sekulako zaria. Galleta horren kata edo epaimaian zuk beharko zenuke izan buru, eta Aiora Mujika txokolatezko galletak txapelketa dituko. Bueno, nik internetetik hartu nun baita errezeta, baino errezetari gehitu nion txokolate urtua botatzea, ze txokolate zatitxoak bakarrik jartzen zuen eta gutxi iruditu zitzaiten, eta erabaki nun txokolate gehiago hartzula errezetak, eta hola hobetu nun. Zure errezetarekin egin dago onartuko ditugu, beraz, entzulek nahi dutenean hasi bidaltzen, Rondilla kale 15, Tolosan, Indioker, Gorka? Zuko izaiezu, akaso pakete bomba utziko dutela hor gure atean. Pasaden astean Indioker etorri zen eta ekarri zituen pastak. Jagen dituen, ederrak zeuden. Eta inigo zuetzinen hemen. Eta guk jan egin genituen. Barkatu, Indioker hemen egon da? Gai! Indiokerrek pastak ekarri ditu? Gai! Indioker! Kanelarekin gainera baita. Eta, zergatik nik ez dut honen berri izan? Jo, Batetik etzen delako eta bestetik zuetortzerako dana jagen dituelako. Hemen delako Eneko, Xabi, Manol, Jule, Goiuri, jendetza. Eta denentzako etzegoen. Bai, zera, ezi beleak eta jango dizkizute begiak. Ufa. Julen, aizki dute behar dio, Hainbesten, Aizki dute behar dio, Ostia leharte bintzat. Bai. Handi gaurre ez? Bueno, baita, abesturta geho. Ez gaitu basertuko. Bueno, Aiora Mujika. Entzun dugu, hementxe. Into the World. Girls' Generationen kantu hau? Bai. Zarrio jarriko izune bazu, Ba, jarri. Hori da dakigun guztiak gaurko kolaborazioni buruz. Nik egia esan ere, oaindala gutxi arte, ez nekin zeri buruz itzen gonu gaur. Orduan, nik ere azkenengo momentu prestatu duten gai bat izan da, horregatik ez dizuet aurretik esan, nik ere ez nekilako. Baina, badaukat, eta gainea oso ondo dator datarekin zer ikusia daukan gai bat ekarri detelako. Gero helduko diot abesti honi, gero bueltatuko gea Girls' Generationen abesti honta. Lehenengo hasi nahi dut hitz egiten datari buruz, martxoak bati buruz, gertu dagon data bat, Koreantzako importantea dan data bat dalako. Ego Korean jaieguna da, Ipar Korean ikusi detenagatik ez, baina da Korearen historian egun importantea bezala konsideratzen dana, 1919an martxoaren bateko mugimendua deiturikoa sortu zan, ez? Japoniaren okupazioaren menpezegon orduno haindik Korea, eta izan zen protesta mugimendu esanguratsu bat independentziaren aldarrikapena nolabait asbiatuzuna, ez? Hau da, etorkizunen gero
etorriko zian independentzia mugimenduen aintzindari izan zan egun hori, Sam Hill mugimendua bezala ere ezagutzen da, martxoak bat koreeraz, Sam Hill. Eta hoxe, egun importantea da korearrentzat, justu orain inguru hontan tokatzen da, pixka bat behiratzen nahitu naiz, eta hori 33 buruzagi kultural eta erligiosok irakurri zuten ala Korearen independentziaren aldeko aldarrikapen bat Seulen, milaka herritar ikasleren aurren, ikusi detenagatik 1000 mobilizaziotik gora egon zian hiri ezberdinetan, bastante potentea izan zen, gero ikusi ditut baitare datuak ikerlarien arabera, esaten dutenak 7.500 hildako inguru egon ziala, 16.000 zauritu inguru, 46.000 atxilotu, orduan, egun importantea korearrentzat, eta hortikan abiatuta, ekarri nahi nun gaia herri mugimendu edo herri protestena, ez? Bai, martxoak bateko fetxa hortan, oain dala 100 urte baino gehiagoko ekimen hortatik abiatuta, baino gaur egunera etorrita ere, justu aurreko asten jakin genuen Jung Suk-yeol, Hego Koreako aurreko presidentea zigortu dutela, bizi osoko kartzela zigorra ezarri diotela, ez dakit guatuko zaten, baina 2024ko abenduan, ordun presidente zala, gerra legea edo lei martzial, lege martziala aldarrikatu zuen derrepente gau batez, abenduko gau batez, beak esaten zuen oposizioaren ustezko matxinada bat saiestea zula helburu, hau da, beak asmatutako matxinada fantasma baten aurka egitea zala lege martziala martxan jartzearen asmoa, eta ejertzitua bidalizun parlamentura, denaren kontrola hartu nahi izan zuen, herrialdea, derrepente geratu zen, izututa, ez? Bazea da gertatzen, zergatik nahi da ateratzen armada kalera, parlamentura, komunikabideen boterea eskuratu nahi izan zuen, orduan, 2024ko abenduan izan zen hau, eta nik gogoratzen dut lege martzialaren momentu hori eta gogoratzen dut oso ondo baita herritarren jokaera edo herritarren jarrera izan zala segituan kalera ateratzea, hasieratikan ikusten genitun irudik zian, herritar pila bat hurbildu ziala parlamentua inguratzera, ez? Zeuden baita ere irudi oso kuriosoak zala parlamentariak, igual, zuzeneko bideoak egiten edo bideoak igotzen parlamentura iritsi nahian, esien gainetik pasatzen, armada parlamentua hartzen, baina parlamentariak parlamentura iritsi nahian, ez, indarrean jarri nahi zuten lege hori atzera botatzeko asmoarekin, ez? Zegon alako oso irudi epikoak ere baziren, demokrazia salbatzera zijoan herria bezala, ez, pixka bat. Eta oso kuriosoak zian baitare irudi asko, zian, nahi behintzat, txokanteak egiten zitzaizkianak zian, armada edo ejerzito hori parlamentua hartzeko agindua zeukana, aurrean herritarrak, baino ez zegoen enfrentamentu fisiko zuzen bat, ez zegoen ohituta gauden, ez, kolpeak eta karrerak eta bazegoen alako zerbait zala gure egiteko hau da, guri agindu digute parlamentua hartzera etortzeko, parean zeuden herritarrak esaten zuten badakigu hoi dela zuen egitekoa, baina eske gure semeak zeate, claro, derrigorrezkoa da zerbitzu militarra Korean, orduan, mundu guztia pasatzen da hortik, eta orduan bazegon alako zerbait zala, zuek hau agindu dizuete egiteko, igual ez dezute egin nahi, ulertzen dugu, ez dizuegu utziko hemendik pasatzen, pixka bat nahiko kuriosoa intzitzaiten egoera hoi, eta gero baita ere pixka bat hitz egin nahi nun horren ondorengo egunetaz, ez? Ondoren etorri zian mobilizazio hoietaz, hori, egunean bertan edo hobeto esan da gauean bertan erreakzioa izan zen berehalakoa eta parlamentura jutea eta hori babestea, baino horren ondoren ere oso mobilizazio konstanteetan sartu zen herrialdea, egunero edo astero ikusten zian mobilizazio erraldoiak bai Seulen, bai beste hirietan, neguan, eta importantea iruditzen zait aipatzea, ze negua oso hotza da Korean, 0 azpiko zenbakiak eta egiten ditu, eta orduan kalean zegon jende asko, ordu asko pasatzen,
Eta pixka bat komentatu nahi nun zen, hemendik ikusita, niri behintzat ematen ziten sentsazioa da, eta jende ingurukoekin ere komentatuta, oso mobilizazio eredu ezberdina zan. Hau da, ikuste, hemen ohituta gauden, edo gure ingurunean ohituta gauden protestekin konparatuta, Hego Koreako edo Seulgo protestak zian beste zerbait. Ikusten zenitun eta protesta asko zian, ikasleak, liburutegian ikasten aritu beharrean, kalera jungo naiz, eta hemen eserialdia egiten nahi gehan bitartean azterketa prestatzen arituko naiz. Eta hori izan protesta, hemen kalea okupatuko dugu, behintzat esango dugu hemen gaudela. Gero, deigarria egiten zan baita ere, edo iruditzen zait, ze perfil ari zan protestara ateratzen, ze, klaro, gertatu zanen, lege martzialarena eta bapateko tasun hori, populazioaren zati handi bati, generazio helduago bati, beldurra handia sartu zitzaion, ze ezagutzen zituzten beste garai batzuk gogoratu zitzaizkien, ez? Garai zailagoak eta diktadurakoak eta bortxa garaiak, eta orduan etorri zitzaizkien mamu guzti horiek, ez? Orduan, generazio hori bai aterazan kalera, ez, lehen zeukaten egoerara itzultzearen beldur hortatik, ez, guazen defendatzera inbeste kostatu zaigun hau, baino gero, eta ikerketak ere hoi erakutsi due, mobilizazioetako perfil nagusia zian emakume gazteak. Datu batzuk ikusi izan ditutenak zan, adibidez, BBC Korearen datu bat aipatzeratik mobilizazio bateko azterketa egin zuten, da ikusi zuten protestan parte hartu zuten 18% ziala 20-30 urte bitarteko emakumeak, eta aldiz adin hortako gizonezkoak zian 3%. Emakumezko gazteak zian gehiengoa, eta nik uste horrek ere, ez dakit esaten, baino mobilizazioaren nolakotasuna baldintzatuko dula iruditzen zaitez. Ikusten zian festival bat ematen zuen askotan protesta bat baino gehiago. K-popeko abestiak entzuten zian oso zen, hemen hasieran jarri dugun abesti hau, Into the World, Girls' Generationera adibidez izan zen, himno moduko bat ikusi detenagatik, himno moduko bat protestetan, ez? Bestia 2007koa da, urte batzuk baditu, baina hitz egiten du mundu berri batean sartzeari buruz, eta etorkizun bati buruz, eta jendeak himno bezala hartuzun protestetan, beste abesti askorekin batea. Eta hori, ikusten zenitun protestak, zian koloretsuak, oso argitsuak, K-pop kontzertutara ematen dian laitestikoiek, nik behin baino gehiotan aipatu izan dizkizudanak, ez? Nik BTS-en Army Bomba bezala, talde bakoitzak badaukala bere koloretako makiltxoa, ikusten zenun, jendea protestan bakoitza bere laitestikarekin, ez? Eta kuriosoa zen zezan, ikusten dut NCT-rena, ikusten dut Blackpink-ena, ikusten dut BTS-ena, fandom guztietako protesta laitestikak, edo bannerrak, edo koloretako diademak denetarik. Zan oso koloretsua, K-popeko abestiak abestuz, gero ere bakoitzak asmatzen zituen banderolak eramaten zituen, horrene meme asko zeuden, egoera oso larria da, baina beste modu batean egiten da protesta, eta banderola originalena bilatzea ere bihurtu zen denbora pasaba, zegoen. Esken zeuden, benetan, denetik, mertxanean diru gehiegi ordaintzen dutenen aliantza. Bueno. Adibidez. Sentitzen zara aliantza horretako kide? Pizka bat bai. Pizka bat, Pizka bat bai. Bakarrik etorri direnen banderola. Baita ere, fantasia erromantikoko novela idatzi beharrean protesta egitera atera diren idazleak. Romantasi. Hiru adibide jartzen. Wow, onak dira. Ostras, ona dira, errepikatu azkeneko hori? Fantasia erromantikoko novela idatzi beharrean protesta egitera atera diren idazleak. Maravilla. Bai, muy maravilla. Hori ez, eta protestak ikusten zenitun milaka pertsonakoak, eta ambientea zen festival batena, eta hori hemendik txokantea egiten zitzaigun askotan, ez da, hori ez da protesta bat, hori da jai bat, baina beraien protesta egiteko modua izan da, gainera ikusi dugu azkenean, presidente hori
epaitu dute, eta printzipioz behintzat, biziosorako kartzela zigorra ezarri diote, zakit gero nola geratuko da hori, beti bezala gauzak, zakit bukatu arte nola geratzen dian, ez? Baina bai, eta perfila emakume gaztearena izatea ere, badu bere logika, azken finen gehien galtzeko daukan taldea badalako beraiena, ez? Bai, presidente horrek egiten zituen adierazpenetan oso politika sexistak eta egin izanan zituen, eta ez, pixka bat ikustea bai presidenteak eta bai orokorrean daukazun politika gintzak ze joera daukan eta zenbat daukazun galtzeko eta zenbat daukazun irabazteko ere bai, hori, gizon gehiago geratu zian etxian eta emakumezko gehiago atea zian kalera. Eta hori, abesti honen modukoak izatea protesta aldarri nagusi, gaurko egunez ekarri nahi nun hori, bi gauzak lotuz, ez? Martxoak bateko orain dela mende bateko independentziaren aldeko aldarrikapen hartatik hasita, badala protesta eta mobilizazio ohitura handia daukan herrialde bat, eta gaur egun ere oraindikan ikusten degula hori. Entzuleok, onaino K-poparen eraginez egin berri dugun Koreako historiaren pasarte baten errepaso hau. Egia esan, askorako maten ari da K-popa, Bai, eta gehiago. Bai. Baina, oan dute Aiora Mujikarekin proposatu genuenean, guk proposatu genionean aizu. Zehingo zenuke, ez? Guk nahi genuen Aiora Mujika, igualtziz egun zertaziz egiten zuen. Egia esan horrela izan zen. Danik, K-popaz, K-popaz izketan zu guzti duzuta. Bai, badago asko hortik tiraka ateratzeko, eta egia esan arrazoi osoa zenuen. Puntualizatuko dizuen nik ez nun esan K-popaz, nik Zuk BTS esan zenuen gainen, egia da. Egia da, ez K-popa, BTS-i buruz. Hori da, bai. Gutxietxi gabe, baina hori, badago jendea K-poparen zale dena bere orokortasun hortan, ni BTS-en zale naiz, orduniko esan nun BTS, baina gero egia da, hortik bideak zabaltzen diala gauza askori buruz hitzeiteko, K-popari orokorrean eta Koreari buruz. In the night I lie and look up at you. Entzuleok, BTS-ek aitzaki eman balin badigu beste K-pop talde batzuk ezagutzeko eta Koreako historia murgiltzeko, BTS-ek aitzaki emango digu Coldplayekin batera eginako My Universe hau entzuteko, eta honekin urrengo minutuak egiteko. Aiora Mujika, jarraitu ospatzen zure urteak, nik uste dut atzo izan da, igandera arte behintzat ospatzeko moduan ibil zaitezkela, ezta? Bale, saiatuko naiz. Bai, luzatu. Luzatuko. Eskerrik asko, da laizzer arte. Zuei. 어둠이 내게 덮여놨었지 길어진 그림자 속에서 And they said that we can't be together Because we've come from different sides You are my universe And I just want to put you first You are my universe And you make my world light up inside My universe My universe My universe My world light up inside My world light up inside 나를 밝혀주는 건 너란 사랑으로 수놓아진 별 내 우주에 넌 다른 세상을 만들어주는 girl 너는 내 별이자 나의 호주니까 지금 이 시련도 결국엔 잠시니까 너는 언제까지나 지금처럼 밝게만 빛나줘 우리는 너를 따라 이긴 밤을 수놓아 너와 함께 날아가 When I'm without you I'm crazy 자 어서 내 손을 잡아 We are made of each other baby You are my universe And I just want to put you first My
Entzuleok My Universe, Coldplay eta BTS hementxe elkarlanean, eta Jora Mujigak eraman gaitu esan da bezala beste hainbat talde ezagutzera, Hego Koreako kultura eta gizarte eta politikaren hainbat alor ezagutzera, baina guk ezagutu nahi ditugu bere astebururako planak. Zeguk proposamen batzu dauzkagu Jora, zure urteak dira, eta kaso ja, planak izango dituzu. Baina, guk badaukagu buruan, plan pare batetik, lehengo astean martxan jarri genuen zozketa bat, duela 2 aste, eta hain zuzen ere Euskalduna Jauregian izango den, kontzertu, uste dut, historiko dei dakioke honi. Kantu hau duela 2 urte Saharari kantari diskorako osatu zen bertan Eñaute Lorrieta eta Aziza Brahim, esan dezakegu Saharar musikaririk handiena, izango dela Aziza Brahim eta nazioartean son handiena lortu duena. Eñaute Lorrietarekin batera Desio bat dut kantatu zuen disko hartan, Mikel Urdangarinek Zugan abesten zuen, Azizak Oreka Teixarekin batera martxa baten lehen notak osatu zuen, Iker Lauroba, Esti Marquez eta Fariba Seijanek Sahara besten zuten. Areazko erlojua, hemen zui izketan ere zeizuen honek, postal kolekzionistak taldearen kantua kantatzen. Galdugabeko irria Fisis versus Nomosek, Izaro Karea, Olat Salvadorrek eta Idoia Surmendik Aizea Harrien kontra, eta horrela, hainbat eta hainbat kolaborazio sortu ziren Olaia Intziarte eta Eñaute Lorrietaren Izar Polisariar bat kantura iritsi bitartean. Disko hark islada izan zuen Kursaleko kontzertu handi batean, baina azken orduan Aziza Brahim baja izan zen, ezin izan zuen kontzertu hartan izan, eta larun bat honetan Euskalduna Jauregian izango da. Bera, Eñaut, Iker Lauroba, Mikel Urdangarin, postal kolekzionistak, Ahmet eta Nur, Esti Marquez, Zuen Parantza, Jon Maia berare bertan izango da, eta tartean, guztiorik gidatuko duen musika banda zoragarria, Dani Benegas gitarretan, Mikel Fagoaga baterian, Joanes Edarra bajuan eta Xabi Zeberio biolinean. Antxon Sarasua nazioartean da, Alex Ubagorekin jiran, eta bere tokia teklatuetan Iker Laurobak berak hartuko du. Kontzertu historikoa esan da bezala, lehenengo elkartuko direlako ziurrenik Saharar kantari handiena eta beste hainbat euskal kantari erraldoi eta herrien arteko elkartasunaren kontzertu hori larun batean. Euskalduna Jauregian izango da, arratsaldeko 8etan sarrerak oraindik eskuragarri dira, Euskalduna Jauregiaren webgunean, eta bertan esan da bezala hainbat eta hainbat artistok eskainiko dugun kontzertu hortara. Gonbidatu nahi zaituztegu, gonbidatu nahi zintuztegu egun, eta gainera zozkatu genituen hainbat sarrera, zuek dagoeneko eskuratu dituzuenak. Maria Txitsu zen Instagramen, miren otaegi ustet zela bere benetazko izena, hau dagoeneko lehiatian izango ditu eskuragarri. Baina entzuleok, larumatuntarako beste kontzertu bat Donostian eta beste zozketa badaukagu guzuekin elkarbanatzeko, eta bihar esango dizuegun norden garaia.
Esandakoa beste zozketa bat, larun bat honetan 7:00 gaurko saioaren hasieran ere kontatu dizuegu, baina berriz ere gogorarazi nahi dizuegu, gaur azkeneko eguna gure historia Instagramen topatuko duzuela Ariaren kontzertura joateko. Talde donostiarrak, Marina Landa gidatzen duen taldeak, kontzertu zinez berezia izango du, eta guk bi zozketa, bi sarrera barkatu ditugu zuen artean zozkatzeko. Hau, bihar argituko dugu, baina Goiuri gure sareetan erantzun behar dute honako galdera. Aukeratu egin behar dute, guk badakigu Ariaren sormen lana inspiratu duela bereziki herrialde batek, eta guk galdetu egin dugu zein den herrialde hori. Eta 3 aukera daude, eta zuek asmatu egin beharko duzu 3 horietatik zein den, eta zuzen asmatzen duzuenen artean egingo dugu zozketa. Denboralea pasata. Esan dako entzuliok 7:00 larun bat honetan Donostian, Ariaren kontzerturako 2 sarrera ditugu zozkatzeko. Aiora Mojiko, aremaia agurtuko zaitugu. Konbentzitu zaitugu edo planak itxita dituzu ja? Igande goizen printzipioz mendira juteko asmoa. Oso mendi-friendly dia ordutegiak, Bai, igual bai. Pentsatu. Aria, Marina ikusiko nuke igual, Gertu harrapatzen dizu baina. Bai. Eskerrik asko Aiora, laizter arte. Olatuak itxasertzea desagertzean entzuten da serrea gorputzetik ondarra kendu dugu jada betirako uara geratu da gure artean baina itxasontzia inondik ez da.
Mezu argi bat helarazi nahi digu gure hurrengo gonbidatuak. Bizirik gaude. Epilogoak itzaurre, bizian ohiko den gixan, bizirik behar luken hori, omendu behar da tamalez. Erantzun bila aztuaz galdera, noiz bihurtu. Iragana bihurtu nahian, etorkizunaren lanabez, eraiki nahi dut gero berri bat. Bihar baten behar honek preso nauka. Ezin asmatu, nola irten. Baina badator, badoa, bizitzan lanbroa, eta hemen orain bizirik gaude elkarren gerizpean. Zertan nabil kantuan jaso gabekoak jasaten? Neurria ez alda eman eta jaso, eman eta jaso. Asteazkenetako elkarrizketa akustikoetan eman eta eman aritu zen Gartxotun Sail Letona aurreko denboraldietan. Gaur, jasotzea dagokio. Ongi etorri etxera, Gartxot. Mi esker. Aizun kitxuri naiz. Jope, egunon. Tarte bat daramago hemen Gartxotekin, soinu frogetan, izketan, baina Goiuriren sarrera honek eta Gartxoten kantuak horre bitartean... Banoa. Bueltan da gure semea. Bai, ez da. Bi ozgabea ez da buruja. Tira Gartxot, egunon, eta ongi etorri zarmo guzau. Bai, mi esker, hemen abil. Erasmusetik bueltan, Goiurik esan duen bezala, eta... Bueno, nire emozionatuta, eta sarrera ederra horritzak, kantu ezberdinetako hitzak, beraien artean zentzua dute ere, bai. Ez dakite, bai, seinale ona izango da, edo hori pentsatu nahi, baina eskertuta hemen, familian ere berriz pixkat disko berriaren xetasunen inguruan hitz egiteko. Erasmusetik bueltan, hitzak josita eta Gartxot gurean. Goiurik esan du eman ibili zinela hemen eta orain jasotzea dagokizula gaurkoan. Bueno, diskoak dagoeneko entzunaldi batzuk badaramatza gure buruetan, ingurukoen eta ezen ingurukoen buruetan, disko bat erditzen denean ja munduarena da, eman aldu orain arte asko? Bai, eta gehien bat, topikoa izango da, baina azkenean sortze prozesuaren gailurra edo bada, ez, kaleratze hori, baina kaleratu baina lehenago ere oso gusturan egoen egindako lanarekin, prozesuarekin itzengo dugu, baina oso prozesu berezia izan da, eta kaleratzaren eguna izan zen horrelako, ez dakit, askatasun goren bat, eta lehenago ere oso nire lan apartekatze zalea naiz, eta askori ere hanemenka bidaldu nizkizuen ale batzuk, eta jasotako feedbacka positiboa izan da lehenago ere bai, eta behin kalean denean, pentsatu nahi dut gertukoek ezagutzen dutela norberanen prozesua, eta gertukoiek ematen diotela kaso ere diskoari behar duen entzunaldi modu hori ez, lasaia eta denborarekin, eta eman du bai. Eman dizkit gertukoen feedbackak, eman dizkit orain badatozen asteetan zuzenekoa jotzeko aukerak, eman dit ere euskarri fisiko bat, vinilo bat, lehen aldiz nire bizitzan, nire izena duen vinilo bat, eta horren atzan ere prozesu oso berezi bat, eta dena barru-barrutik eta lagunez inguratuta, seke eman dit bai, izugarri gainera. Nik aitortu beharra daukat Gartxoten disko honen ale batzuk, kantu batzuk lehenagotik entzuteko aukera eta privilegia izan nuela, batekin kateatuta geratu nintzen segituan esan nion, eta diskoa ateratzenan ere entzuteko behar hori sentitu nuen. Bueno, gero kontatuko dugu negoziazio bat egin genuen, bai, baina nik kantu primizian entzun nahi dut, eta horrelakoak kontatuko ditugu. Baina, entrevista hau prestatzeko behartu du nire burua are gehiago entzuteko diskoa. Eta oso gauza polita iruditu zait, gauza ona disko bat entzuten denean, entzun daukasun disko batek oraindik ez ustean harrapatzen zaituenean. Eta ere, gehiago iruditzen zait Gartxot, disko batek hain sotila denean, hain minimalista denean, oraindik ez ustean harrapatzen zaituenean, ez? Bai, seinale, zerbait ondo egin denaren seinale. Pentsatzen dut, diskoak baduela nik ere deskubritzen ditut gauzak, eta bertan izan ez prozesu guztian zehar, baina ez dakit, akaso entzuleak hitzen aldetik, lerro arte berriren bat atzeman dezake, akaso ere grabatzeko orduan hain xume jokatu izanak, instrumento hoien nolakotasunean apreziatu dezake zera berri bat, edo ez dakit, uste dut soia izateak ez duela esan nahi, irakurketa edo entzunaldi berri batek zerbait berria ekarri
ez ezakenik, eta uste dut pozgarria dela ere bigarren, hirugarren eta laugarren entzunaldian gozagarri sentitzea diskoan. Ni behintzat oso gustuaren nago, batez ere lanean lortu dugun, Amaiak eta biok lortu dugun tonuarekin. Tonua diote, otzana da, sotila da, ahotsa oso lehen lerroan du, eta asko gustatzen zaita ahotsa non dagoen, zen pixkat kontakizun baten tankera hartzen du, inoiz baina gehiago, ez kantuak beti dira kontakizun bat, baina uste dut diskonen tonuak kontakizun xume hori oso modu goxoan kontatzen duela, eta hori da igual ekarpen interesgarriena. Kazetariaren tentazio izan liteke gartxot berri bat eta hitz egitea, baina niri sentsazio ematen dit gartxot badagoela egiten duen guztian ere, eta hau dela gartxoten akaso txaketa konkretu bat, ez? Gartxotek soildu du, nolabait kimatu du bere musika oso giro soian usteko, baina zure melodiak osatzeko modua, zure hitzak melodietan kolokatzeko, sartzeko, txertatzeko eta enkajatzeko modua, hori denare hor dago, ez? Bai, guztiz ados, nik beti izaten dute, 5.000 urte dara matzagu kantuan eta talde eta proiektu ezberdinetan, baina ni beti leku beretik ari naiz, bihotzetik, bizitza ikusteko dudan modutik, eta azkenean arima hor dagoenean, ez, jantzi diezaiokezu hardcore banda bat, jantzi diezaiokezu txakur txapel bat eta bertsioak, edo jantzi diezaiokezu pseudonimo bat eta logiken oinarria zuten kantuak egin, eta dantzatu, eta gau izan, eta edo zure lagunekin Madeleinen jo, edo baina ni beti sentitu izan naiz gartxot, eta leku beretik ari naiz, eta esan dezun bezala hori atzemango da melodiak egiteko moduan, letren olakotasunean, eta bai, orain ezberdintasun handiena da, azkeneko 2 urte hauetan izandako garapen humanoak eraman hauela leku hausnarkor eta lasaiago batera, eta indarrez etorri dela musika bat pixka eta hausnarketa horri lotua eta xumetasuna edo sinpletasuna oinarri zuena, ez? Eta nik beti diot gauzak asko lantzearen zalea betidanik izan naiz, baina oso xume egiteko joerari izan dut bertsioekin ere ibiltzen nintzenean, hau da akaso beti izan dut hor bardo edo itzaltzuko bardoaren sena, eta garaiak garai jantzi bat jarri diot, baina ez dakit, funtsori beti sentitu dut nik hor, eta orain disko honetan, eta nire izen ez lehen aldiz ere horregatik kaleratzeko autua horregatik da, ez? Lehen aldiz alako xumetasunarekin ondu delako soinu hori. Non ere asmatu aldut, ala uste dut, arroba daude, aita zein ama, ez baian unero nora, zertan nabil kantua, jaso gabekoak jasaten. Eipatu duzu gartxot garapen personal bat, eipatu dugu soildutako eta otzandutako produkzio bat, eta gero harrapatuko dugu tartea Amaia Mirandarekin egindako tamden horretaz hitz egiteko. Krisitik ere egon zen bide honetan? Ez dakit, ez nuke esango krisi igual hitz gogorreia da, eta izatekotan gehiago alderdi pertsonal eta humanoan eta pixkat ez dakit nola esan, heldutasun deitzen dioten honen onarpen prozesua, 36 urtetako krisia edo deitu nahi bai duzu. Baina azkeneko 3 urteak nahiko bereziak izan dira, batez ere maila pertsonalean, inoiz baina gehiago hausnartzera eraman nau bizitzak, pixkat gauzak aldatu izanaren onarpena ez da erresa izan alor askotan, eta horren baitan ari da ere disko hau. Eta momentu txarrak izan ditut, eta oso bakartiak, beti bizi naiz inguratuta eta ez zain maitasuna falta, baina
azkenan hausnarketak beti dira bakartiak, ez? Eta horretatik asko euki dute azken 3 urtek. Eta norabide aldaketak ere izan ditu musikak. Ez nuke krisitzat joko, baina bai, leheno aipatu dizudan jantzi hori zein zen asmatzeak orduan, proba asko egin dituen, eta gainera banuen ere gau proiektutik nekarren logiken aritzeko joera hori, eta pixkat jantziak kendu bari izan dizkiot nire egiteko moduari, eta gustora sentiarazten ninduen zerbait aurkitu ez. Krisia hitz gogorra da, baina bueno, zuloa nahi badezu, zuloan egon naiz bai. Egun zirenak leheno, jada ez dut eus espero, jada... 3 urte horiek aipatu dituzuzuk, eta niri 3 urte horietan, ziurrenik zu gertuenetik ezagutzeko aukera izan dugun 3 urte hauetan, entzuleari ere azaldu diogu, Gartxot hemen maikide eta lankide izan dugulago denboran, agertu dira hainbat lagun musikari, diskonetan pisu asko hartu dutenak, bat entzuten ari gara, bestea etengabe entzuten ari gara, Maia Miranda geritzen egingo du berataz, baina hemen haize doinu horiek, atmosfera horiek eta sortzen ere, bigarren kafean gonbiatu izan genuen, eta oso lagunduzun beste pertsona bat. Bai, zer esan, Iban izan da, Iban Urizar Amorante, trompeta eta harmoniuma, eta beste zenbait gauza ere jotzeaz gain, gehien bat azpimarratu nahiko nuke bere ekarpena ere maila humanoan aipatu dizudan prozesu honetan, bilaketa prozesu honetan oso gertukoa nahi bezala sentitu dut, eta aholku asko eman dizkit musikalak baino bizitzaren ingurukoak, ez? Eta askotan guregan nik nahiko zentzu honenean nire burua maite dut, eta oso ziur egoten naiz normalean egiten ditudan gauza guztietaz, baina, lehen aipatu ditugun momentu tristea horietan, pixkat bultzada berezi bat falta zaizunan ere oso ederra izaten da hor inguruan bideaz zu bezain beste edo askoz gehiago dakien norbait izatea, eta Iban ere izan da momentu ilunago horietan, bizkarrean horrelako kolpe berezi bajo, eta aurrera motel, hau hemen kantu edarrak daude, eta segi esan didan norbait. Beraz, horea da niretzako bai Iban, bai Carlos, bai Xavier, bai Garazi, beste batzuk jo ez dutenak, baina mikrofono bat utzi, edo hemen pianoa utzi, edo laguntasunaren erakustaldi handi bat ere bada disko hau, eta hori ere bada arrakasta handi bat, ez? Handiena ez bada. Epatu duzu Carlos, Xabi, bestelako izenak, uste dut gerora aztertuko ditugula banan-banan, baina akaso lehen kantu bat eskatuko dizu jada, Gartxot? Ondo baderituzu, askotan zu izaten zinen kantua eskatzen zuena. Momentu guna dela uste duzu? Bai. Ondo izate. Notatzen hemen esperientzia daukazuela. Bai, ez da? Zein izango da lehen kanturi? Laguntasun joko dizuet, kuriositate bezala izenburua otu zitzaidan lehenago, eta izenburua eta gero hasi nintzen kantua egiten, argi nuen pixkat tristura sortzen zidaten arrazoietako bat, bazela pixkat laguntasunaren garapena, 30. hamarkada honetan, eta kuadrilla kideak edo gertuko lagunak guraso eta ikusten ez dituzun mamu bihurtzen diren garai hori ez da erresa izaten, jende askok biziko du, eta ez nabil inor seinalatzen zen, ziurrenik ni ere izan naiz mamu bat, norbaitentzat, baina, laguntasunari egindako kantu bada, eta egin nahi nion omenaldi txiki bat, eta diskoko bigarrena da, eta hori izango da joko dudana. Zoaz gure, zeta guztigora, Gartxot. Gure elkarrezketa akustikoetan Gartxot eta laguntasun. Nahi duzunean, Gartxot. Lehen hain zen bizia, unea asmoen soro, ta
orain urrunda gertuko zen oro. Bizia neurria eman ta jaso, ta orain non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Lagun bat bihurtuz nahi gabe iraganeko, noiz bilakatu zen aitzakia oiko. Neurria ez alda eman ta jaso, ta orain non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Non dago? Beldur artetik galdu zen sua, izan ginenan mamua. Barkatu, tira, hain bakean utzi gaitu entzuleok, txalo egiteko ere batzutan, ez dakit kantu batzuk txaloak baino arnasak behar izaten dituzte, eta uste dut, bueno, disko honetan kantu askorekin gertatzen dela hori, ez dakit zuzenekoetan gartxot, jendeak txalo egiten du, baino, ez dakit sentitzen duzun, nik oraindik ez zaitu zuzenari ikusi proiektu honekin, baina guk orain sentitu dugun, hau, pixkat arnas hartuta, txaloa pixkat motel sortzen dela edo. Bai, kostiente naiz azkenean, segun eta egiten duzun hori nola munduratzen denez, kasu honetan gitarra batekin eta hotsari horren beste garrantzia eman da, hitzak inoiz baina hobeago ulertzen dira, eta orduan kantuen karga emozionala entzulanentzat ere ulertzeko errezagoa da, ez? Orduan, pentsatu nahi dut, adi dagoenak ere konektatzeko inoiz baina zubi ederrago bat duela, eta gustatzen zait izan nuen gau proiektuan adibidez hitzei ere garrantzi izugarria ematen nien, baina askotan pentsatzen nuen kantuen olakotasuna, holtzan egiten nuen dantza, koreografia eta beste mila gauz igual deigarriagoak zitzaizkiola entzuleari, eta orduan esaten ari nintzen hori jendeak ez zuela horren beste aditzen, ez? Hau nire impresio edo pentsamendua da, igual ez egia absolutua, baina orain nolakotasun honetan, entzuleak azkenean ez dauka mezua edo emozioa den beste edo zerri heltzerik, eta orduan izan daiteke askozaz ere karga emozionala handiagoa duen zerbait, eta impactu handiagoa egiten duen zerbait. Eta nabari dut hori zuzenekoetan nola, ez kantatzean ere inoiz baina soiagoa da, ez dago ezer eta dena dago, ez, leku berean. Ez da batera erresa hori ez jotzeko, eta ez da batez ere disko batera eramaterako orduan, erabaki asko hartu behar direlako, eta erabaki asko dira utzi horrela.
eta hemen uste dut Amaia Mirandari buruz hitz egiteko momentu heldu zaigula. Oso kerezpa naiz Amaia Miranda eta zuk elkar ezagutu zenuten bigarren kafearen entrevista akustiko baten arira. Bai. Behintzat personalki esan nahi dut, horrez aurre? Oso historia berezia, labur kontatuko dut. Bai. Baina berezia, Amaia Miranda nik ezagutu nuen, Gorka Urbizurekin jozuen Intxaurrondoko lehen kontzertuan. Gainera, uste esate, bai, hau kontatu alda, ez, ja pasa dira 2 urte. Lehen kontzertua baina lehenago, Gorka Urbizuk egin zuen 0 kontzertua, edabidentzako. Eta nire lagun Ander Xabierrek diseinuan eta lagundu izan zilako, gonbidapen bat zuen, eta ara joan nintzen, eta lehengo kontzertura ere joan nintzen, hau da, urrengo gunean ikusi nuen Gorka Urbizuk lehen kontzertua, baina 0 kontzertura ere bai, eta hor, 30 pertsona do ginen, edabideak eta infiltratuok, eta hortxe ezagutu nuen Amaia Miranda, eta garai horretan bere Mientras Vivas Brilla diskoak kaleratzea zegoen, hemen larean emineni, gonbidapenak ere kudeatzen genituen ez, elkarrekin, eta gogoan eukiko dezue, Amaia Miranda eta diskoa, eta karri bardegu honea, eta egin nuen horrelako laguntasun bat kontzertu hartan, gonbidapena luzatu genion, etorri zen, eta gainera bostakit badakizuen, baina ona etorri zen diskoa kaleratu baino pitxin bat lehenago, baina ostiral horretan diskoa kaleratu zuen egunean ere Donostin zen, eta nik berarekin bazkaldu nuen, eta eguna elkarrekin pasa genuen, diskoa kaleratu zuen. Hau da, kontzertuan, gero bigarren kafean egin genion elkarrizketa berezi hartan, eta gero bere diskoa kaleratu zuen egunean ere, eta hor, ez dakit, laguntasun berezi bat sortu genuen, eta asko konektatu nuen bere disko horretan, bere egiteko moduarekin, eta pasazitzaidan, leheno komentatu dizuedan, garai hori bizitzen ari nintzen, eta bapatan entzunuen musika bat, eta pentsatzen nuen, eske ni hau naiz, oraintxe bertan naiz, Amaiaren diskontako todas las canciones kantuak eragiten didan zirrarau, horixe naiz ni oraintxe bertan, eta orduan kantu batzuk banituen, ezurdura batzuk, ideia batzuk, logiken grabatuta, eta hilabete batzuk pasata, berare produkzio lanetan ibiltzen zela ohartu nintzenean, proposamena luzatu nion, eta baiezkoa esan zidan, emozio handiz, gainera kuriosa izan zen eginda nituen maketak pasan izkion, eta guztiz alboratu zituen, zentzu honenean, esan ez jantzi gehiagi zutela maketa horiek, eta gauzak modu askoz simpleagoan grabatu behar nituela, hain zuzen ere esan zidan taskan bat hartu eta mikrofono batekin grabatzeko, gitarra eta hotxarekin nituen ideia guztiak, eta maketa horiek egin nituen, eta izugarri gustatu zitzaren emaitza etxean, eta hortik abiatu ginen gauzak lantzeko. Eta bera produkzio lanetan aritzeko autua horixe izan da, berak egiteko duen modu hori txertatu nahi nion ere egoera emozional eta kantu berri eta esan izugarrizko erabaki hona dela iruditu zait, eta gaur egun ere laguntasun oso berezi bat dugula uste dut. Ziurrenik zu kolore hauetarako joera edo bidea hartuko zenukeen edo hartu beharra zenuen, baina Amaiak eragin asko izan du hortan. Izan da beste elkarrizketatan esan dut, eta metafora errepikatuko, baina itxasargi haundiena, eta nik igual haizeak norantza eraman honi duen banekien, baina itxasargi bat duzunean ez, hortxe dago. Eta Amaia Miranda gainera oso izate berezia du zentzu honean, badaki gauzak nola nahi dituen, eta hori transmititu zidan, konfiantza, nigan sinismena, maitasuna ere bai, eta gauzak garbi esan. Eta nik lehen maketak erakutsi nizkionean, ez negoen oso gustora egindakoarekin, atzematen nuen zegoela horre arima bilduma bat, baina enegoen gustora, eta berak esan zidan, hemen bakarra gustatzen zaite, eta gainera zuk maite duzun portuko negu zen. Esan zidan, kantua oso ondo dago, eta hemen egin dezakegu lanketa pixka bat. Beste guztiek jantzi gehiago dituzte, eta azkenean sinpletu nituen, baina ala ere logikeko joera horiek nituen ez, eta horregatik berriz diote itxasargi izan zen, eta babesa eman zidan, zurrun eta arpegira, eta asko eskertu nuen. Eta gero prozesua ere grabazioa, etxera etorri zen 2 egunetan, ni Donostian kaian bizi naiz, portuan, eta gero bere gurasoen etxean egon nintzen Leioan beste 2 egun, eta lau egunetan okerrez banago grabatu genuen diskoa, berak ekarritako mikrofonoak egon gelan jarri, eta berari gustatzen zaion bezala. Toma ona bilatu,
eta ea nola geratzen den. Eta hori ere izan da niretzako irakaskuntza haundi bat, pixka bat grabazioa bera ere improvisazioari lekua ustea, batzutan nik jotzen nuen eta bera gitarra kendu eta hori nola indezu? Bera jo nik kantatu eta bapatean toma hori izugarria eta diskoan badaude hiruzpalau lehengo toma, esango nuke edo bigarrenak izango dira, baina bai, hori ere ederra izan da. Koherentzia sonoro horren bila, diskonen prozesua sonikoki den bezalako izateko, hori, pixkat friki ere jarri behar gara. Ze Amaia Mirandaren lan egiteko autoliburuska horretan badaude, fetitxe batzuk, mikrofonia mota bat, lan egiteko modu bat, eta hortan ere erabat sinistu duzue. Zintako mikrofonoak, pixkate lofi giroiek, zaratari leku egin, nolabait, hain perfektua den garai batean, eta hori ere izan apostu bat, nolabait. Bai, ni azkenean abestien egilea naiz, eta Amaia produkzio lanetan edo bidelagun izateko proposamena Amaiari luzatu nionen, eta baiezkoa esan zuenean onartu nituen nola ez, baiezko horrek zekartzan kondizio edo egiteko modu guztiak horregatik luzatu nionik berari gonbidapen hori ez, eta bera oso mikrofono berezi batzuk erabilizalea da, esan dizuan bezala asko Amaiari intentzionalidadea eta nundik ari zaren asko interesatzen zaio, benetan soinuaren tasun hori baino ez, baina azkenean barrutik ari zarenen eta momentua kaptatzeko nahi horrek ere eragina du soinuan. Eta nik asko ikasi dut prozesu honetan, bai mikrofonoen inguruan, berak ekartzen zituen mikrofono horietaz hizketan hasten zen, eta bat oso gertu jartzen zuen, eta bestea oso urruti, eta adibidea emango dizut, nik inoiz ez nuen orain proba bat egingo dut. Ez da berdina, hemendik aritzea ez, nola entzuten den, edo hemen zaudenean ez, eta kaskoa jarri eta mikrofonoa ondo entzuten nuenean, kantatzeko era ere egokitzen da, eta konzentrazioa ere esango nuke. Eta hori, berak asko asmatu zuen, eremu seguru hori lortzen ez. Ni egia esan beti oso gustora naiz estudioan, eta grabazioak ez dira inoiz izan, bastakit urduditasun iturri, baina hau bereziki gozatu dut, zen esan bezala berak oso ondo jartzen zuen dena, eta venga, orain, eman. Eta egiten genuen, eta entzuten genuen, eta kanpoko zakurrak entzuten ziren, edo abioi bat bere etxean ginenean, eta horrek ematen zion izugarrizko ez dakit alo horrela mistiko bat. Adibide garbiena da, grabazioa bukatzea errari ginela, nik sentsazioa nuen diskoa pixkat tristea geratu dut zitzaidan edo ez. Ez dut uste, baina sentsazio hori nuen, eta ezin nuen gainetik endu. Eta azken eguna zen, eta Amaiari esan nion, Amaia, falta zait, abesti bat faltako balitz bezala diskoan, azkeneko bat. Eta gainera, esan nahi dut bizirik gaudela. Osea, hori argi daukat, bizirik gaude. Gauza, osnartu eta negatiboa, positiboa, baina bizirik gaude. Eta esan zidan, faria egitera, noa? Eta nik hartu nuen gitarra, eta orain entzuten ari garen hau kantatzen hasi nintzen. Eta hoixe. Horrela, pixka bat improvisatzen, eta akorde simple batzu jo nituen, eta kuaderno batean apuntatzen egin zen, zuri edo beltz, zuloa, pixka horrela improvisatzen asko pentsatu gabe letrak, eta orain entzungo dugun estribillo hau atera zitzaidan kolpean, akorde itxi batzuekin, hauxe, orain datorrena. Hemen orain bizirik gaude elkarren. Eta esan nuen, hemen orain bizirik gaude elkarren gerizpean, ze polita. Eta Amaia hor ari zen ez dakit, arroza egiten edo sukadan, eta esan hori, zuzta guapo, hori guapo dago. Eta ari nintzen hor, eta ja, afaltzeko ordua zen. Eta bigarren bersa egin nuen ere, orain datorrena. Eta Amaia etorri zen, eta esan zidan, hori polita da.
letra badaukazu? Eta ni, bueno, azkar egin dute, ez dizkio buelta asko man, eta ni badakizue letrei buelta asko mateko naizela, eta horrekan kuaderno batean, eta esan zian, bueno, ingo dugu, daukazuna, eta bukaeran egingo dugu estribilloa pixka bat igoko gea gora, errepikatu zazu, hau da, egin verso, estribillo bi aldiz, eta, bira, utziazu neri gitarra. Eta berak hartu zuen, eta jotzen ari nintzen akordeak, arpegiatzen hasi zen, nik egin nuen akorde normalekin, mikroa jarri zuen, eta entzuten dena, bizirik gaude kantontan, hau bai da, egin genuen lehengo toma. Eta oioipurdia jartzen zaitu orain, gogoraraziz, ze oioipurdi jarri zitzaren entzun nuenean, eta maiak esan zuen gaina agoatzen naiz, esto ba disko, osea esan zuen, hau horrela joango da. Eta orduan hau da, grabazioaren bukaeran, abesti bat falta zela, bizitza ospatzeko, sortutako kantua modu horretan. Eta gainera, eman zidan ere, hilabete asko neramatzan izena zeizen jarri diskoari pentsatzen, eta hemen igotzen da gora hori da. Orain bizirik gaude elkarren gerizpean. Orain bizirik zaude. Eta hoxe, Amaia nuen parean jotzen bukatu zen geronik etorri ziren horietan esan nion, baina ziur zaude zen, bigarren bersearen letra, ez dakit asko gustatzen zaidan, momentuan egin nuen, eta esan zian, bueno, ez. Toma hau ezin da replikatu, eta gainera ez da replikatu behar, zen momentu hori oso berizia izan zen, begira horren nola kontatu dan, eta diskoan dago ez, eta horrelako beste asko ere badaude, eta hau kontatzen nabil, hori badelako esan duzun Amaiaren egiteko modu adierazgarriaren adibide garbi bat, eta asko gustatu zait egiteko modu hori, eta gainera eskatu dineri ere pixkat gauzak onartzea ateratzen diren bezala, eta ez dela ere perfekzioa eta bilatu behar, baizik eta unea bera perfektua dela ez bere baitan, eta hori oso edarra izan da bai. Eta nolabait pasarte horrek labur biltzen duela diskoa gauzatzeko modua, naiz eta egon diren kantu launduagoak, perfekzioaren bilagoak eta bar, baina orokorrean ez, zuk aipatzen zenuen espazioiek ustea, pixar improvisazioari edo guazen hau probatzea mendik edo. Bai, eta asko gustatu zait, eta diskontako lehen kantu adibidez non ere, gogoan daukat zenbat aldiz jodudan kantu hori, zenbat kantu hori izan da elektronikoa, kantu hori izan da hardcorea, kantu hori izan da ez dakit salsa, kantu hori izan da azkenean gitarra elektrikoarekin grabatzea erabaki genuena, grabazioan bertan, berez akustikarekin zen. Eta orduan kantu hori 1000 gauza izan da, 1000 buelta eman dizkiot, batzutan iaia toaia bota dut ere bai, baina esan dut, eski kantu polita, eta enkanbio bizirik gaude bezalako bat, unean bertan atera da, ez azken unean orduan, bai denetarik du diskoak eta dena besoz zabalik hartu du ere bai. Ez da buena erabat bizirik goiuriz izan handia da. Oto nago, Aste guztia drama ez dulak. Bizirik dago, bizirik gaude. Ez dulak jota. Gartxot, bigarren kantura paso egin aurretik, gaur entzuleak, lehen ere esan diegu, baina Gartxotun zain letonaren doinuetatik aratago podcasta emititu eta Gartxotekin entrevista egiteak zentzu gehiagirik etzuela pentsatu dugu. Naiz eta momentu batean baiezkoan ginen, gero erabaki dugu Gartxotekin ordu bete, eta 2, eta 3, eta 4 izketan egon gintekela lasai asko, beraz, lasai guerdiko amobiak arte egongo gara Gartxotekin entzuleok, torretxegatik denbora ere xetasun txikietan sartzeko. Xabi Zeberio, Carlos Arantzegi, Amorante aipatu dugu, Amaia Miranda, bueno, lagunak pilatzen joan zara, gitarra eta hotxean oso oinarri duen diskonetan, zertzela horiek emateko, eta ze pixu eta zein hartzen duten zertzeladek, hain gutxirekin ari zarenean. Bai, aurra argin geneukan Amaiak eta biok grabazioa, hau da, ahotsa eta gitarra grabatuko genituela, guk, danak. Garaziz nola zuzit, barkatu? Bai, eta Maia Iribarne. Eta Maia Iribarne kantuan. Eta Ekain Perez ere bai kantuan. Baina bai, argi genuen grabazioak, esan bezala nire etxean eta bere etxean egin genituen oinarri horiek hartu, eta funtzionatzen zuten, funtzionatzen zuten kantuak ezer gabe, baina nahi genuen guk ere produkzio txiki batzuk pentsatu, eta hoxe, lagunei beraien ekarpenak egiteko eskatu, eta pixkat diskoa apaintzeko atontzeko, eta bueno, ingurura begiratu nuen, eta argi neukan Ibanek egon barzuela, ja bazegoen, maia ezakit nola esan, humanoa, lehen aipatu dizuet, baina bere trompeta eta harmoniuna jotzeko era horrek lekua zuela, ez? Xabier Zeberiorekin lehenago ere aritua naiz, eta, bueno, ez esango dizuet hemen
herritar ilustrea da Xavier, eta bere etxera gonbidatu gintuen, eta bazkari egin zigun, eta grabatu zituen kontrabaju eta, bueno, gauza guztiak, garazi ere hemen egon zen, gainera berezia zen niretzako simbolikoki bigarren kafeako piano horretan, zukain gustokoa zenuen kantu horren akorde batzuk grabatzea, ez? Maia eta Ekain ere gertuko lagunak dira, Maia ere etxera etorri zen, bere umearekin, eta horregon ginen, bazkaltzen, eta nire arrebaren azen gelan grabatu zuen, ere gurasoen etxean, Ekain ere laguna handia da, denak, Carlos ere aspalditik ezagutzen dudan bateria jole fina, gogoan daukat behin Bukowskiko barra nola esan zidan, egun batean zerbait barbalin badezu esan, Eta, diskonetan. Iritsi zen eguna. Amaia ere berarekin jotakoa da, gorkarekin, eta bueno, denak batu dira beraien ekarpenak egiteko. Lehen esan dizuan bezala ere, asko daude instrumentuak sartu gabe ekarpen handia egin dutenak ere asko dira. Eta, iruditzen zait gutxi sartu dugula, baina sartu dugun hori neurrian, eta eman diola diskoari beste anistasun bat, ez? Eta entzuteko are erakargarriagoa egiten duen paisaia soniko bat, ez? Diskoa bere bidearen kilometro helduetan dago esango dugu, dagoeneko kaleratuta, baina defenditzen, jendeak entzuten, hori ere oraindik diskoaren prozesua bada. Baina hasi zen kantu soil batzuekin, eta horien artean, orain joko diguzun hau, eta nik ainkutxun dudan, eta duela inbeste mugikorrera jaso, eta onkitu ninduen Portuko Negu, konta iguzu, badakizu galdera nola egiten dugun beti, nahi baduzu eta nahi duzun neurrian kantu honen inguruan entzuleak jakitea nahi duena. Kantu hau bada nahiko askar atera zen horietakoa, oso akorde segida simplea du, eta bizka bat... Sagunko duela 2 negu egindakoa dela, eta neguan portuan bizitzeak dakarren bakarda den hausnarketaren gorazarre modukoa dela, baina esperantza printza bat ere baduela bukaeran, eta kantu honek ere izan zituen kapa gehiago, izan zuen bateria bat, baina azkenean grabatu genuen, Carlosekin bateria bat kantu honetarako, gauza gehiago ere sartu genituen, Ekainen harmonia gehiago ere bai, baina azkenean pixkat biluzten joan ginen eta utzi genion gozatzeko beharrezkoa zuen oinarrizko elementu sorta hori, eta asko gustatzen zait. Bada akaso kantagarriena edo ez dakit nola esan, kantu borobila ez dakititza den, baina ulertzen diazu, kantuena, akaso hau da, eta asko gustatzen zait nik ere kariño berezia dut, eta etxea bakarra, esan duena, Portuko Negu temon. Gaurkoan lehen aldiz, zuzenekoetan defendituko dan moduan, akustikoan, eta biluzik. Entzuleok, badoa gartxot gure set akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Gartxot eta Portuko Negu. Nahi duzunean Gartxot. Ez bada aski zeren bilanabil, akitu ez nadin, zer egin ez gaindi, zer egin baneki. Nekez iraun, bihotzik ez denean, ikandirau, bihotzetik denean. Portuko Negu tankera baitu, sentitzen dudan honek, gertu
gertu zein urrun, ikusten ditut, odei ertzenako odei ertzenako Denez bada aski, zeren bilan abi, akitu ez nadin, pausoak beregan, soa daramaki. Ekez iraun, bihotzik ez denean, igandirau, bihotzetik denean. Portuko negu, tankera baitu, sentitzen dudan honek, gertu zein urrun, ikusten ditut, odei ertzenako Portuko negu, tankera baitu, sentitzen dudan honek, elkar atertuz, poza ari du, iraun dezala iraun dezala iraun dezala Hortxe entzuleok Portuko negu bigarren kantua Gartxoten eskutik, eta gaur dendena kontatzen hasita, kontatuko dizuegu soinu frogan ginela, otu zaigula bi kantu ez, 3 ere eskeniko zizkigula Gartxotek, eta hemen sekretutxo bat kontatu hartzuela, bere zuzenekoetan gertatzen den eta gertatuko den zerbaiten arira, ze gaur 3. kantu bat ere izango dugu Gartxot. Bai, oraintxe egingo dut arkezpena edo geroago? Geroago. 3. kantu bat izango dugu entzuleok. Nik uste momentua, sarraskian murgiltzeko momentua dela, eta entzuleak ja, ez du azalpenik behar, badaki sarraskia zer den, eta Gartxotun zain letonak ere, ez du azalpenik behar, ondo daki sarraskia zer den. Sarraskia. Bueno, Gartxot, ni hasi nahi hemen letrekin jolasean, eta letrak entzuten, eta irakurtzen baita ere, bada ezpada, ondo ikusteko, ez? Zer, esan nahi zenuen guztia, eta iruditu zait, non erein abestiarekin, jasoilik horrekin, sarraski guztia egin genezakera, ez? Baduela, denetarik duela sarraskia egiteko, eta, bueno, horrekin hasiko naiz. Barkatu Gartxot, bai. Galdera batzuk, ze iruditu zait, gaztelaniaz esaten den deklarazion de intenciones. Total, ez? Zure asmoen eta, bueno, aitorpen bat, baita ere, dena hor mai gainean jartzea, eta ez dakitagian, baino esaten zuen bezala ez, aurreko urte hauetan hemen gertu izan zaitugulako, eta badakigulako pixka bat, nolakoak izan diren, zure urte hauek, iruditu zait oso zaurgarri jartzea bezala, ze, esaldi honek utzi nau nahiko kao, ez? Afizio hitzaren zama, lan talainez nik ez dut lortu, hobe onartu, ez da ogibide apurrez bada. Ez da ogibide apurrez bada, Gartxot. Ez, hori izan da ere onartzea kostatu zaidan gauza bat, baina onartu behar izan dut, aspaldian urte asko nela matzan autonomo bezala sormenaren inguruan bizirauteko saiak eran, eta biziraun egin nuen, baina momentu batean etzen errentagarria izan, baina ekonomikoan, beste guztietan bai, baina ekonomikoan ere errentagarria izan bardu bizitzen jarraitzeko, eta izan da modu batean frustrazio edo tristura iturri handia ez horra ipatzen dena ogibidea izatena ez lortzarena, baina, bueno, ez da ere dramatikoa, eta ni bezala beste milaka
dabiltza beraien jardunak profesionalizatu nahi eta kaso ezinean, beste asko ala ibiltzeak ez du nahi esan norberak ere ez duenik sufritzen, baina relatibizatzen ere laguntzen du, baina bai, tristura eragin dit momentu askotan saiatzeak eta bidea egiteak, baina ez behar bezain beste ez. Akaso esango nuke gainera azken proiektuan gauren bigarren saiakeran espero nuena, baina askozaz ere kontzertu gutxiago atera ziren, ez dakit zergatik. Ez dakit ez nuen formatuan asmatu, naiz eta formato bera erabiltzen ikusten ditudan badabiltzan asko, ez dakite zarregia naizelako den, batzuek parra ingo dute, baina askotan pentsatu dudan gauza bat da, bai. Gauza batzuk egiteko zarregia zarela kaso zure azkenan kontzertuetara joango den jendea edo kontzertuak sortuko dituen entzulegu hori gazteago delako eta beste gauza batzuen bila dagoelako, akaso ez. Pentsatu nuen ere kantuak txarrak zirelako zela. Baina hori uste dut ez. Eta aldagai asko bilatzen saiatu nintzen, baina ondorioa izan zen azkenean ez dagoela ere aldagairik gauza batzuk esplikatzeko eta bidea beste modu batekoa izango zela uste nuen, baina izan zen bide hori ere ederra izan zen eta ez dut gauza negatibo edo triste bat bezala gogoratzen ez da gutxiago ere, oso arronago gauen egindako lanagatik. Baina egia da hor, asko inbertitu nuela, batez ere diruan baina, esan edo denboran eta ilusioan batez ere, eta akaso espero duzun hori ez etortzak, halako tristura bat sortzen du, eta nire kasuan gainera bizitzan oso hausnarkornen bilen garaioetan, buruari galdetzen dionez, zergatik nabil kantuan, eta nire 24 orduak honi eskaintzen, gero bestalderik ez palima dago, ez? Akaso ere agutzi eta, beste bide batzuk jorratu behar dut, eta horren baitan sortutako kantu bat da, non erein. Eta topatu zenuen erantzuna, zergatik zabiltzan kantuan? Bai, kantuan nabil, azkenean bizitza deitzen dioten bidaia eder honetan sortzen diren galderak eta erantzunak bilatzeak bizirik sentiarazten nagulako, eta erantzunak eta galderak niri kantuen bidez bilatzea gustatzen zait, eta ateratako ondorioak ere maite ditudan eta inguruko helaraztea gustatzen zait, eta kantuak dira bizitzan aurkitu dudan kanal edo biderik gardenena, eta prozesu horiek oso ederrak dira. Eta barruan senditzen ditugun gauza guzti horiek pixkat biltzearen aktu hori benetan ez dakit nola esan. Oso berezia da eta indartsua da nere baitan, eta horrexegatik nabil hemen dio da bezala nire hitzeko gora nazaten eta hotzak aznazan tarte bat ez behintzatez. Hotzak aznazan. Esan duzu, ez zaituela lasaitzen, ez? Edo asetzen jakiteak asko direla, apurrekin bizi direnak, ez? Edo errealitatea hori dela, baino, gehiengoa horrela bizi da, eta gutxi batzuk ez, eta aipatzen duzu, gutxiren argia nola den askoren itzal, eta ulertu dezake abestia entzuten duenak, diskoa entzuten duenak, bakoitzak bere eremura edo bere industriara eramango du, baina musikaren industriaz ari garela, niri hemen argi batzuk etorri zaizkit burura, eta etorri zait makroa burura, eta jakin nahiko nuke pixkat esaldi honen inguruan gehiago. Bai, aipatuko dizut, nola ez bakoitzak eraman dezake bere erreinura, baina Euskal Herrian musikaren gintzaren erreinuaren nolakotasuna zein den ikusteko, ez da Sherlock Holmes izan behar, denok dakigu, naiz eta batzuk ukatzen duten begiak eta fokoak nora begira dauden. Uste dut foko horiek ere gizarte eredu bati jarraitzen diotela, eta hemen ez da foko horien pean dagoen artista akaso seinalatu behar dena, baizik eta guk ere entzuteko dituen joera horiek, baina realitatea gordina da, eta edabideek, zein management agentziek, zein udaletxek, zein entzulek,
lehen lerro hori gutxi batzuei ematen badie, nahita edo nahi gabe, diru gosez edo beste arrazoiengatik, azkenan bigarren, hirugarren, laugarren eta ertz guzti horiek itzalean geratzen dira, eta hori ukatu ezin den fenomeno bada. Eta ni ez nabil hemen gainera lehen lerro hori kritikatzen, zorionez, lehen lerro horretan dagoen gehiengoa Euskal Herrian esango nuke arimatik eta artea egin nahi eta bizibide hori lortzetik ari dela, ni aritu nintzen bezala, eta egiten dutena oso duina, kalitatezkoa eta gizatiarra dela esango nuke, baina badago makrolako joera hori, badago ere izateak eta gaur egun artistaren irudi hori ustiatzeko nahi bat, asko ulertzen ez dudana, eta gainera jendeak hori jarraitzen dio, ez? Beti esaten dunik. Jendeak izan nahi du zerbait eta ez du egin nahi, ez? Zerbait izan nahi dugu eta hori erentzulak ikusten du eta horregatik betetzen dira 2 segundutan makroak eta sozializatzeko eta denak bat izateko une horiek, baina ertzak eta kultura eta sormena biltzen dituzten beste ertz asko, umezurtz daude, ez? Ez dakit soluzioare zein den, baina niri egoera nahiko muturrekoa irutzen zait. Eta batez ere, diru osea da beti izugarrizko txokea edo talka sorrarazi didan zerbait. Eta diru ose hori badakizue nun dagoen, zeinek kontrolatzen duen, eta askotan musikaz bizi dira, musika horren beste bizi ez duten asko, eta ez dakit soluzioa zeinek duen, baina egoera horrek niri eragiten die beste askori, eta horri egin nahi nion pixkat aipamena. Bai, azken minutuetan murgiltzen ari gara eta kantua falta zaigu, beraz bixi bukatu ardu. Ez dira, ematen sarraskia gehiago egiteko. Agian beste egun batean, egin dezakegu egin dugu abesti baten sarraskia. Kontua da. Adi gara izketan eta izketan. Galderak egiten azten balin naiz, sarraskiko galdera gehiago, ez digu denbora emango. Bestela kantua bonus track bezala utziko dugu? Ez dakit. Zena dugu zu gartxot? Kantua egingo dugu? Nik hemen goiurik egin duen lanari irtera emaneko nioke. Venga, sarraskiarekin jarraituko dugu orduan. Venga, sarraskiarekin jarraituko dugu. Abesti batean, esan duzu, oinez ikasten noa, ez dut entzun nahi aholkurik, baina bitxia egin zait gero, elkarrizketa honetan zehar, denbora guztian, aitortu duzula, utzi zarela, aholkatzen, eta batzuk bazeruela ideia bat, eta agian Amaia Mirandak proposatu duela, hau, edo beste batek, hau, eta orduan, oinez ikasten zoaz, ez duzu entzun nahi aholkurik, baina entzuten dituzu. Bai, baina aholkuak entzuten ditut eraikitzaileak direnean, eta bakoitzak bihotzetik egiten dituenean, eta ez besteak baino jakinduria handiagoa duela uste duten, eta kasu honetan gaurdun kantuan aholku asko entzuten ditu gure bizi modua nola antolatu, edo kasu honetan aitatasunari edo aitatasun ezari egindako kantua da, eta horre askotan jendeak bere talaiatik ematen ditu aholkuak, jakin gabe parean beste talaia bat dela. Ez kasu honetan aholkuak entzuten ditut talaia partekatzen denean modu osasuntsu batean, eta ez denean inor nola esan adoktrinatu nahi, ez? Baina, denoi pasatzen zaigu, adoktrinatzeko moduko aholku asko ere jasotzen direla, eta horregatik kantu honetan oinezi joatearena. Denok behar ez gaude, denok behar ez gaude. Eta amaitzeko elkarrizketa honen sarrerari egingo diote referentzia, sarrera egiterakoan zuk egiten zenuen bezala, hartu ditut nik abesti desberdinen letrak eta topatu dut, ez kontzeptu bera ez dela errepikatzen, baina bai hitz egiten dut zula, errepikatzen da etorkizuna, errepikatzen da geroa, biharra, eta iruditu zait oso aurrera begira, kontzeptu batzuk edo abesti batzuk behintzat bazeudela oso aurrera begira zaude orain. Bai, baina era berean unekoa bizitzeko nahiarekin, eta inoiz baina ezakit nola esan, orainean
oraineango, ez da existitzen hori, baina ulertzen didazue. Akaso lehenago banituen beste nahi batzuk eta etorkizunean eta urrengo egunean edo urrengo astean nuen ambizio hori, baina orain oso harro sentitzen dudan disko bat egin dut, bidea ederra izan da, zuzenekoak prestatzen aritu naiz, eta orain zorionez ate batzu jo eta martxoan eta datozen hilabetotan kontzertua jotzeko aukera izango dudala uste dut, eta horrekin nahikoa dut oraingo. Ordun aurrera begira nabil, baina emozioz eta datorren horri besoz zabalik ongi etorria emateko, eta jasta. Zoragarri. Beste galderik geratzen zaizu Juri? Ez? Gartxotun zain letona agurtu aurretik, esango dugu ostiralunetan Bermeon izango zarela, Gartxot? Hori da. Eta martxoan Bilbon, Donostian, Azpeitian, Oñatin eta Ordizin. Hoixe. Bost kontzertu hilabete batean egiteak ematen doalako pakea, Bai, izan da gainera txute berezi bat, proposamenak iritsi zaizkit, ate batzu jo ditut, eta ez dakit hasiera polita izango da ez dut esan, baina gainera horietako batzutan garaziz nahola piano jolarekin bikote bezala arituko gara, eta bere etxean ere astazkenetan ensaiatzen igaro ditugu azken asteazkenak, eta hori ere izan da pizgarri oso berezi bat, beraz, horrela pizgarri txiki hauekin, egindako lana agenda aurrean aurkezteko ilusioz, eta etorri behar dena, eta etortzen ez dena, aio. Entzuleo, Gartxot ikusteko aukera ostiral honetan Bermeon, datorren astean Bilbon, eta ia astez aste Donosti, Azpeitia, Oñati, eta Ordizi, eta guk Gartxotek gurean egin nahi zuen hirugarren kantua ziurrenik egin, eta grabatu egingo dugu. Eta gero hori noiz entzuengo duzen, beste kontu bat izango da. Osondo. Informazioaren txanda da orain. Gartxotun zain letona mila esker, eta nahi duzun arte. Hoxe da, zuei ekipo mila esker. Entzuleo bagoaz, Goiuri bihar arte. Agur, agur, agur. Keep calm and bigarren kafea.